Atxaldeon, eskerrik asko etortzeagatik eta 5 minutu hau ere itxaroteagatik. Gaurko hitzaldiakin hasiko da azar osoan euskara ardatz hartuta antolatu dian hitzaldik inguru jardunaldi hauek, bukatuko dianak Auzolan festarekin, azararen 30ean. Eta Auzolan festa hontarako elkartu dira Tolosako hainbat elkarte eta eragile eta elkarrekin proiektua sortu dute. Eta hitzaldi sorta hauek bertako kide den Galtzando euskara taldeak eta Tolosaldeko atariak komunikabide sortu berrien artean antolatu ditugu. Pixka bat gure ekarpena Auzolan lan honetan ez. Euskararen inguruko festak ingo dianak, aldarrikapenak eta hau ezerako inguru hauek. Orduan, hasteko eta behin, hitzaldi hauek esan, azaroan izango dira, baina gero aurrea behira etorkizunean foro hau sustatzen segitzea gure asmoa, eta gizartean pilpileko den beste hainbat gaire ekarri ditugu eta gonbidatu gehiago hori buruz hitz egiteko, eztabaidatzeko eta lehenbizikoa lomce legea izan da, aukeratu dena. Legea Espainiko Kongresutik pasa berri da, urriaren 9an pasa zen, eta PP-ren onarpenarekin sinatura bialdu zuten, eta horrein dago berriro ere Kongresura itzuli eta jabeik betiko onartuko dala espero da, PP gehiagoa duelako, berak aurkeztu duelako eta bere proposamen bat delako. Oposizioko alderdi guztiek okerrenago guztiek uste izan ezik kontra daude eta gainera iragarri dute behin gobernua aldatuko balitz edo legea bertan bera utziko luketela. Orduan oso lege polemikoa da, izaten ari da eta mugimendu handia sortu du ikastetxetan eta ikastetxe inguruetan. Eta hortarako ekarri ditugu, Tolosako ikastetxetan nagusi dian 3 sindikatuetako ordezkariak, ENALAB eta EILASekoak, eta hemen daude handikasetan gabekoa Iker Garin, EILASekoa Afrika Jimenez, eskerrik asko, eta Elatik Arkaitz. Orduan, hasteko eta behin, behakin bere galdetuko dio, txikataitu beharen nola prestatu ingura eta hitz egiten. Eta lehenengo eta behin lege hau kokatu bere testimonduan. Zazpigarrena 30 urteetan hezkuntza legea aldatzen dela Espainian, eta ondorioz ezartzen dela Euskal Herrian. Aldaketa asko dira urte gutxitan, zainbestetan mintzat, eta gaina lege bat ez duna onarpena beste alderdi politikoen aldetik, ez? Horako hezkuntza bezalako gai oso sozial batean, halako lege bat aurrera ematea eta modu ontara bat pixka hori kokatu, ez? Zergaitik horrela eta zergaitik orain? Atxaldeon guztioi, zergatik orain? Orain bezalako kirarik agian ez dutelako izango hurrengo hamarkadetan. Argi ikusten egialako azken urteetan izugarrizko erasoa jasotzen ari garela bai herritarrak eta bai langile klaseak eta bide eta estrategia hortatik ere hau beste aurrerapauso bat besterik ez da. Partidu Popularrak denodak eguzera gehiengo osoa dauka, ideologia oso konkretua dauka eta beraien aldeko eta beraien ideologia eta doktrinaren aldeko legea aplikatu nahi dute. Eta horretarako beraien itxura demokratikoa ez dute ezkutatzen ere, hain zuzen ere ikusten ari garelako etengabe inposaketaz egin nahi dutela, beraien gehiengo osoa baliatuz eskola komunitateetaz eta inongo iritzirik edo elkarrezketarik mantendu gabe. Dakiguna da, bai patronalekin eta baita ere konferentzia episkopalarekin hartu emanak egin dituztela eta jaso izan dituztela haien emendakinak eta bar. Eta, eskola komunitateak ibilbide honetatik lehitzen ari gara. Eraso hau islaratu nahi dute zenbait frentetan,
besteak beste guri dagokigunean euskal kulturari eraso egin nahi dio, euskarari ere egin dakioke, mina handia. Ikusten dugu bai langile zein ikasleen eskubideen kontrako jardunak bultzatuko dituztela, eta berdintasun printzipioak goitik bera aldatu nahi dute, eta klase sozial aberats eta boteretsuen aldeko lege bat proposatzen dute. Eta bide horretan, gu noski horren kontra gaude, eta poliki joango gara zehazten zertan eta nola aplikatuko duten eta zergatik esaten dugun guztia, ezta? Negatik pixkat testuinguru asko gehiago ezatu daitezke, baina hoixe da esan dezakeguna bote prontoan.